Arratsaldeon, 6ak badia, eta honekin ekaineko ezohiko plenoakin hasiko gea. Ohikoa dan modun, lehenengo puntuan akta daukagu onartzeko, ez dakit aktarekin zerbait komentatzeko edo badaon, ez? Ados. Onartutzat emango dugu orduan. Bigarren puntua, hilabetero egiten duen bezala, dekretuen berri ematea da. Aurreko plenotik, orain arte eman dian, hilabete hontan eman dian, dekretuen zerrenda pasa zaizue, 1389 zenbakidun dekretutik, 1570 dekretura, eta dekreturen baten inguruan galderaik edo zalantzarik edo badaon, ez? Bale. Honekin hortaz, erabakitzeko gaietan sartuko gea. Erabakitzeko daukagun lehenengo gaia hitzarmen baten ingurukoa da, Kantauriko Konfederazio Hidrografikoa Añarbe, Hernaniko, Lasarte, Oriako eta Usurbilgo udalen artean sinatuko genuken, hitzarmen bat da. Odi biltzaile nagusien obren ustiapen integrala egiteko. Ez naiz sartuko la azalpen tekniko asko egiten, batzordean teknikariak azalpenak eman zituen, hau da hiru herriek egiten dugun hitzarmen bat bi erakundeekin batera, ez dakit honen inguruan badagon galderarik zerbait aipatzeko, hau bai bozkatu behar dugu, eta bozkatzera pasako ga hortaz, bai. Kantauriko Konfederazio Hidrografiko Añarbe Mankomunitatearekin, Lasarte Oriako Usurbilgo eta Hernaniko udalen arteko hitzarmena sinatzearen aldeko botuak. Aho batez, onartzen da. Bigarren gaira pasako gea, kasu hontan Hernaniko zenbait udalerekinen garbiketa zerbitzu kontratuaren luzapenaren gaia da. Jakina da udal eraikinak garbitzeko zerbitzu kontratua daukala Hernaniko udalak, 2021ean sinatu genuena eta urtez urte, kontratu hori bukatu arte berritu egin behar duguna, bai. Urriaren batean, urre edo urrian, sartuko litzateke indarrean, baino, epe burokratikoak eta epe administratiboak eta, egiteko ja, ekaineko pleno hontan edo onartu beharko genuke, bai. Hortaz, aurreko urtetan egin bezala izango litzateke, kontratu hau beste urtebetez, luzatzea eta zaintzen enpresarekin jarraitza lanean eraikinen garbiketan. Bai, ez dakit honen inguruan zerbait komentatzeko. Bai, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, kaixo, arratsaldeon. Ha pasado un año y en contra de la voluntad de la empresa vamos a renovar por un año más el contrato de limpieza de los edificios públicos. Este último año se ha trabajado en la internalización de este servicio, encontrándonos con tres informes en contra, en los que se nos dice que no es viable económicamente. Hace un año, EH Bildu se comprometió a trabajar este tema, que nosotras, sepamos, solo, se han emitido, unos informes que a nosotras nos han llegado en el mes de mayo, pese a que estaban fechados en el mes de marzo. 2 meses que nuestro grupo ha perdido para poder hacer un estudio con más tranquilidad. Pero aún y todo, hemos contrastado estos informes y desde nuestro grupo creemos que, así como Garbitania para la municipalización del servicio de limpieza viaria modificó su objeto y estatutos, también podría hacer con la internalización de este servicio. No entendemos por qué se nos dice que no es posible utilizar esta empresa pública para tal fin. Es verdad que este servicio por el que estamos aquí no es un servicio esencial al 100%, pero, por ejemplo, la limpieza de los edificios como ikastolas, haurreskola o comedores sí cuentan como servicios básicos, sin olvidar que sí se consideró esencial durante la pandemia. También somos conscientes de que si este servicio lo absorbe el ayuntamiento como propio, en un breve plazo de tiempo debería sacar a concurso público las plazas de las trabajadoras. Pero si se hace por medio de Garbitania, sería el mismo caso que el de los trabajadores de la limpieza viaria, que entraron subrogados aplicando el artículo 44 del Estatuto de los Trabajadores. Este servicio podría absorberlos en las mismas condiciones y obligaciones. Evidentemente, el estudio económico que se nos ha proporcionado sale más caro absorbiéndolo el ayuntamiento, ya que solo en sueldos aplicando las tablas de Udalhitz sube considerablemente. Esto con los trabajadores del servicio de la limpieza de las calles no se hizo. Por otro lado, si contamos, que en Garbitania ya tenemos la estructura empresarial del estudio que se nos presenta, ahorraríamos costes, como puede ser la administrativa o la encargada del servicio. Actualmente ya existe esa figura de encargada del servicio dentro del organigrama del personal subrogado en la empresa actual, que no olvidemos que es una empresa del señor Florentino Pérez. Otro dato interesante es el porcentaje de absentismo que nos presenta en el estudio. La Ley de Contratos del Sector Público del 2017 y los artículos 93 y 94 de la Ley 2/2016 del 7 de abril de las instituciones locales de Euskadi hablan de sostenibilidad y eficiencia del sistema. Un sistema que registra un absentismo del 20% cuando la media del sector está en un 9%, dista mucho de ser eficiente y sostenible. Para revertir esta situación habría que mirar otros factores, como pueden ser las condiciones de trabajo, edad de la plantilla, y esto se podría mejorar con unos buenos planes de prevención y riesgos laborales. Si a todo esto se le añade el ahorro del IVA de más de 280.000 euros, que no estamos hablando de ingreso, sino que deja de ser un coste que tendremos que asumir con una empresa externa. Y el hecho de que el Ayuntamiento de Zumaia, dirigido por EH Bildu, lo haya llevado a cabo, nos parece que se podría conseguir. Somos conscientes de las dificultades que hay para internalizar el servicio. Nuestro grupo seguirá intentándolo. Para ello es necesaria la voluntad política de este equipo de gobierno que en su programa, así como nosotras en el nuestro, se comprometió a la municipalización de servicios públicos. Por todo esto, vamos a votar en contra, aunque en la comisión nos abstuvimos. Y por último, un detalle. Tengo que pedir disculpas a Xabi, porque la semana pasada, por temas personales no he estado atenta y he leído hoy el correo que pedías una cita para ayer. No lo he leído, lo he leído hoy, pero bueno, que aquí hay ciertas ideas o ciertos temas que se pueden ir trabajando, lo paso por escrito y lo vemos a ver si puede ser factible. Ados, eskerrik asko Jaione, ez dakit beste norbaitek. Bueno, pozten naiz hoi esatea, ze borondateaz hitz egiten dezunean, hoi da bilera bateako hitzorduak, proposatu nizuen gai hontaz hitz egiteko eta erantzunik ez dut jaso, baina onartzen da, ezinezkoa izan delako edo arazoak izan dialako. Bestetik aipatu, borondatea konpartitua dela eta hori argi eta garbi korporazio guztiak badakila, guk espreski esan degulako, baina egia da arazo tekniko eta juridiko batzuk baditugula. Eta harritzen naiz, aipatzen dituzun argumentu batzuk, esaten dituzunak zerikusirik ez dutelako, edo pixka nahastu egiten dialako, ez? Aipatzen dituzu Garbitaniaren kontuak, hori bileran bat eduki dugunean adierazi izan dugu, ez lukeela soluziorik, suposatuko gai honetarako, edo aipatzen dituzunean beste gai batzuk, ez? Uste dut horiek bai txostenetan eta bai ahoz bileran bat eduki dugunean, azaldu ditugula, esplikatu ditugula eta argi geratu ziala pentsatzen nula, baina badirudi ezetz. Borondatea badago, zoritxarrez ezin da, ezin da ez, ez daukagu aldeko txostenik hori egiteko. Eta nik uste dut, ardura batetik jokatu behar dugula eta lan egin behar dugula, baldintzak, bat denak, bai, arlo politikotik zein sindikaletik baldintza horiek bete daitezen, etorkizun batean, egin ahal izateko, desde luego borondatea badago, baina bai argumentuak eta azalpenak ematen diranean, mesedez, gero ez ekarri berriz honea, azalpen horiek inoiz eman ez balira bezala, bai. Bale, honekin bozkatzea pasako ga, bai. Hernaniko zenbait udal eraikinen garbiketa zerbitzua kontratuaren luzapenaren aldeko botuak, kontrako botuak, aldeko botuak EH Bildu udal taldea, EAJ eta Euskal Sozialistak udal taldea, eta kontrako botua Elkarrekin Podemos. Bai, nik, ez dut aipatu, EH Bildu udal taldearen, botua zein izango zan, baiezkoa izango zala, arduragatik zerbitzu hau ematen jarraitu behar delako, eta gure eraikinek, garbiketa eduki behar dutelako. Bai. Bale, pues honekin uste dut, legegintzaldiko bigarren rekorra edo bete degula, 9 minututan ezohiko pleno hau bukatu dugu. Ezohikoa izan ere, ekainean azkeneko asteartea ekainak 25 tokatzen da, San Juan bete, San Juanetan bete beterik egongo gara datorren astean, eta egun hortan udalak ere jai egingo du, beraz, pleno horregatik aurreratu genuen. Aprobetxatu nahiko nuke denei, desiatzeko, San Juan on batzuk pasatzea, bai hemen gaudenak, bai herritarrei, eta animoak, eragiletako kideei, ekintza desberdinetan parte hartuko dutenak, egunez egun turnoak egiten arituko dianak, batzuk, San Juanetaz disfrutatu dezagun. Bai, disfrutatu eta gozatu.